eta teatxugu, bai, esan bezala bi diseinu esango genuke, nahi bost dela, markan izena, gu geana eta gu definitzen gatuna, eta nik uste oaintxe bertan jende asko definitzen duen esalditxo edo hitza dela. Eta gero lasai potxoka, mira, kontatu behar dut nondik datorren, esan bezala iratxe zaragoztarra da, ez daki euskeraz, eta estres momentu batean lanian gebiltzala, ni bi bezero batea atenditzen, bat alde batean bestia, azaldu zen, eta lasai potxoka, nik horren kamiseta behar dut. Eta hasieran berez guretzako bi kamiseta izango ziren hoiek, bihurtu dira herri guztientzako kamisetak. Eta orduan dazkazute, esan bezala, lasai potxoka, atzian potxokan ipurdiakin, edo nahi bost, pixkat basikoa dela, 4 koloretan. Dazkagu bexa, ez genitun txuria eta beltzatea nahi. Txuria eta beltza, dazkagu toki guztietan. Guazen pixkat behiratzea, ez? Eta zerrek definitzen gaitu, ze kolore ikustetugu inguruan, ze kolore daude bai Oiartzunen, bai Donostin, bai gure lurretan, eta orduan ateatugu bexa, marroia, berdia, nik satutela berde Oiartzun, ze Oiartzungo orokorrian mutilak, neskak bai erabiltzen dugu, berde oso karakteristiko bat dena erdi eiztari koloria, erdi mendi koloria, kolore oiate dugu, eta bestia da, paprika izena du, eta da, erdi teja, erdi naranja kolore bat, nahiko bisila, bino udararako egitan oso polita gelditzen dela.